eta abizena? Auritz, Iartza, Aranguren. Zure izena eta abizenak? Amets Rodríguez Casado. Urtean zehar, Auritz, txintxo portatzen zara gero opariak jasotzeko? Bueno. Horrek esan nahi du batzutan gaiztakeri batzuk edo egiten dituzula. Bai. Zer irudituko litzaizuke gabona batzuk oparirik gabe? Ez hain honakoak bezala, baina bai. Bai. Nahiago dituzu opariekin? Bai. Jaso alduzu inoiz horrela ikatza? Bai. Zera posible. Zuk uste duzu orduan urte hartan merezi zenuela ikatza? Igual. Merezi zenuen ikatza urte hartan? Bai. Etxea eta apaintzen alduzu zuhaitzak, argiak, bai, eta zuk laguntzen duzu? Bai. Laguntzen duzu, bai? Nire amatxokin bai. Bale. Zura amatxokin bai, oso ongi. Bale. Por favor. Adibidez, ze kanta gustatzen zaizu gabonetakoa? Asko. Bai, bat pixka bat kantatuko zenidake? Horra, gure olentzero, tipa hortzetan duela, xerita dago. Oso ongi. Opari asko eskatu aldituzu amets? Ez dauzten pentsauta. Ez, baiatita batean da gizona. Bakarrik zepila elektrikoan ere eskatu. Beitu, hortzak eta garbitzeko? Bai, ziba perezen batito laitia. Nik badakita urten oso pozik jarriko zarela, olentzerok eta marido benginek, kaltzontzilu batzuk ekartzen badizkizute. Pozik jarriko zara? Ez, kaltzontziluk beti behar dira. Baska eta asko. Bai, oso ongi. Eusko Jaurlaritzak esan du, agian hurrengo urtean, Gabonetan eskola izango dela, klaseak izango direla. Zer iduritzen zaizu? Bai. Zer esango diogu Eusko Jaurlaritzari? Peskat gaizki. Zeba familiekin nahi dute. Horra, zure domina. Urrezkoa da eta zuretzat handia. Horra, zure domina. Aurten opari pila jasoko luruna. Egu berri jon, eta domina hau amets zuretzat lagun.